hori ingo dugu. Hasiko gara orduan, ez? Vale. Bai. Bueno, arratsaldeon, pleno hau Zoom bidez egingo dugu, COVID-19 pandemiak eragindako alarma egoeraren ondorioz, eta horrekin batera YouTubez zabalduko da bilkurako publizitatea bermatzeko. Pleno amaitutakoan herritarrek aukera izango dute galderak egiteko eta horretarako gobernantza abildua tolosa.eus gobernantza-abildua-tolosa.eus helbidera igorri behar dituzte beren galderak edo iradokizunak. Bestaldetik ere adierazi behar da 2/2016 legeak Euskadiko toki erakundei buruzkoak bere 25.6 artikuluan xedatutakoaren arabera, Cristina Pelaez zinegotziak bere botoa eskuordetzan eman dio Ander Figueredo zinegotziari azken honek balia dezan. Eta, toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legeak halaxe xedatzen duenez, bilkura hasi aurretik zinegotzi bakoitzak erantzunkizunpeko adierazpen baten bitartez estatuko lurraldean dagoela aitortu behar du. Zeren daukagun sistema informatikoak hori ez du onartzen, ez du permititzen hori egiaztatzea eta horren erantzukizunpeko adierazpen bat egin behar dezute. Osak, egoen jun beharko dugu banan-banan hori adieraziz estatuko lurraldean zaudetela. Olazpeon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Patxi Amantegi? Bai. Joseba Koldo Ormazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xavier Balerdi? Xavier? Bere munduan. Xavier Balerdi? Ez, mikrofonoa itzalita nuken. Bai. Vale. Izarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Bai. Cristina Pelaez? Barkatu, Aitana Mundarain? Bai. Aitzol García? Bai. Olatz Artola? Olatz Artola? Bai, barkatu. Ander Figueredo? Bai. Garbine Marzol? Bai. Xavier Martínez? Bai. Eta Jose Mari Villanueva? Bai. Vale. Bueno, orduan ja plenoari hasiera emango diogu, aurreneko puntua irakurriko dut. Lehenengo puntua da aurren hiria, Mintza Txokoa Tolosako udalbatzari landutako proposamenen azalpena egin eta Tolosako herriari ikasturtean landutakoa ezagutaraztea. Hartuko duzu mesedez arazitik Nerea Zukitza Arantxaren ordez? Kaixo, bai, sentitzen dute, aurra arazoak ditulako sartzen egiz ni, baina nahiko nuke bera izatien protagonista. Bueno, pixka bat, sarrera moduan esango nuke, ikasturtean zehar egindako lana erakusteko bideo bat montatu dugula denon arte, eta amaiera berezia izan da, koronavirusarengatik azken bilerak ezin ditugulako egin, baina modu honetan, modu digitalian norberak bere etxetik, prestatu du proposamenak eta ondorioai zuei erakusteko gaurko bileran. Orduan hori besterik gabe bideoa ikusi dezakegu, Gari. Bale, Atatxoak badoaz, hor zaudete, kaixo olat eta udaletxeko guztie, konpintxo guztiei. Badakizue etxean gaudela eta ezin gea kalea atera, bakarrik ordu bat egunean. Hau txintxo egin, importantea da. Orain gehiago baloratzen dugu, kalean egiten diren gauza falta ditugulako. Eta ateratzen garenean, nahi dugu kalea proposa izatea, gu jolasteko bertan. Bakizute guratzako guai dauden gauzak, lorategiak eta zuentzako ere guai daude. Seguro nago entzungo gaitu zuela, bai? Txaron? Bai, benetan? Aizue, hemen atatxo
esaten dit, orain ibaia askoz garbiago dagola. Eta nahi dula, hau dena pasatzerakoan, berdin jarraitzea. Atatxo, seguro nago hori gertatuko dara. Vale? Bueno, ni neregatik, bi musu emango nizkizueke guztiei. Baina ministroak ez dituzten. Esaten du, kutsatu gaitezkela, eta bi musu ezin dizuet eman banan-bana. Horren hemendik botako izuen musu. Denontzako. Hala, jorazten. Kaixo, denoi, egunon. Tolosako Haurren Hilearen programari buruz hitz egin nahi dizuegu. 2019-2020 ikasturtean haurren kontseiluan egin dugun lana azalduko dizuegu. COVID-19 dela eta elkartu ezin gareniz, bideo hau prestatu dugu denon artean. Haurren kontseiluan 8 eta 12 urte bitarteko haurrak elkartzen dira. Gela bakoitzeko ordezkari bat. Guztira 53 haur gara. Ikasturte bakoitzean gai ezberdin bat lantzen dut. Ikasturte honetan Tolosaren herria izan da. Uganda lantzeko lagunez elkartu gara Tolosako kulturetxean. Saio hauetan herria aztertu dugu eta gure iritzia emateko aukera izan dugu. Gure gelako kideei saio bakoitzean egindakoa kontatu diogu eta beraien ideia jaso ditugu. Eta horretarako gela bakoitzan haurren iriko gutuna sala jarri dugu, eta haien proposamenak bertan idatzi dituzte. Haurren beharra kontuan hartzean Tolosar guztientzat egokia den herria lortuko dugu. Gazteak eta adinikoak, neskak eta mutilak, bertakoak eta etorkinak, behar berezia dituzten pertsonak. Kirola egiteko aukera aztertu dugu neska zein mutilentzat. Eta ikastetxeetako patioak inklusiboak izateko proposamenak prestatu dugu. Hemen naturgunearen egoera aztertu dugu. Hauek dira gure ondorioak. Bestetik, kalean jolasteko aukera gehiago izan nahi dugu. Ladoa. Parketan, maietan biak jartzak. Sakean, frantzisia eta horrelako mai jokoetan. Informazioa ematen duten pantaiak oso ondo baloratzen dira, eta gehiago nahi ditugu. Adibidez, parkeetan. Tolosan kirola egiteko aukerak aztertu ditugu, eta neskak zein mutilek aukera berdinak ote ditugu komentatu dugu.
Baina mundu mailan eta Tolosan dibertsitate funtzionala duten kirolaren baldintzak hobetu daitezke. Denon artean 3 mural prestatu ditugu. Herri barruko eta kanpoko naturgune eta igoien inguru. Mural bakoitzean animaliak eta landareak kokatu ditugu. Horretarako bizidunak itsatsi, margotu eta kolaz moduko bat egin dugu. Eskoletatik hainbat eta hainbat ideia jaso ditugu. Haurren kontseiluaren parte zirenak ere proposamen pila bat bidali dizkigute. Bueno, eta okeraz banago hementxe daukagu, ez da? Arantxa, lortu duzu sartzea? Bai. Bai, azkenean bai. Bueno, ongi etorri udal batzara. Aurre hartu dugu eta sarrera eman diogu zuzenean bideoari. Oso bideo polita, hor ikusi da zuek egindako lana. Zu nortzara? Arantxa Niebazut izena, 9 urte ditut eta San Maniego eskolatik nator bideoa aurkeztea. Bueno, eta orduan hor ikusi dugu bideoan zuek jorratutako guztia? Ze ikastuztean zehar egindako lana erakusten bideoa prestatu dugu hori izan dela. Denon artean. Ze koronavirusarengatik ezin izan dugu elkartu, baina gure proposamenak bideoan zeuden. Oso ondo. Orduan orain ja behin bideoa amaituta, uste du norbaitek hitza hartu nahi duela. Ea zer esaten digu. Kaixo Arantxa, arratsaldeon. Kaixo Lar. Egira Arantxa, pozten naiz azkenen lortu dezulako sartzea gurekin egoteko eta zoriondu nahi zaitutzu eta zure lagun guztiak, zurekin batean lanean aritu diran lagun guztiak egin dezuten lan borobilagatik eta eskerrak eman baita ere. Egin dezuen lan hori balio handikoa dalako guretzako, ez? Bereziki, aipatu nahi dizut, egindako lana gainera Tolosa denon hiria izateko egin dezutela eta hori oso importantea da. Eta noski asko baloratzen dut eguraldi honekin gaur zu gurekin izatea, hori baita ere. Badakigu aipatu dezuzuk baita ere mintzatxo izan duzuela egin moduan, hala ere aurre egin duzute eta bideoa prestatu dute zen eskaera horiek osatzeko da. Hori inporta. Baita ere, badakigu egindako lanazarago, larrialdi egoeran zuek eta beste gaztetxo guztiak baita ere, modu udal ordezkari guztion izenean Ezen zuten ondo. Eman dizuet izandako jarrera eredugarri. Ez diazu entzuten? Entzuten diazu orain, Arantxa? Arantxa? Kaixo, orain bai? Bai? Gerturatuko naiz gehiago, bai? Bai, ez, aipatu dut, egin dezuten lanatikan haratago izan dezutela, konfinamentu egoera horretan, jarrera oso eredugarria gaztetxoenak. Eta horregatik ere, zorionak eman nahi dizkizuegula, guztioi, bai? Asko. Ederki.
proposamen zehatzak aurkeztu dituzue, eta horiek danak kontutan hartuko ditugu. Importanteak dira, aipatu dituzue, herriko jolastokiak egokitzea, ikastetxeetako eremuaz gain, herriko jolasguneak era inklusiboan bilakatzeko. Hori, konpromiso hori hartzen dugu gaur udalbatza honetan. Udalari begira baita ere, kirol espazio gehiago sortzeko ahalegina egingo dugu, zuek eta baita ere helduok jolasteko modu egokiago batean. Berdintasuna aipatzen dezute zuen proposamenean, berdintasunaren alde ere urratsak egingo ditugu, estereotipoak hausteko eta gazteen artean eredu berriak sustatzeko. Hirigintza lanetan ere, oinezkoei ematea izaten da gure asmoa, horregatik obrak egiten direnean herrian, espaloiak zabaltzen dira lehentasuna oinezkoei emateko. Eta datozen urteetan ere, liburutegi berria eta handiagoa eraikitzeko proiektua abiaraziko dugu. Aurren hiria proiektuak badaramatza 6 urte martxan. Eta gero eta garrantzia handiagoa dauka proiektu honek, eta esango dizut zergatik. Zuen parte hartzeak eta zuen iritziak ezinbestekoak direlako etorkizuneko Tolosa eraikitzeko. Tolosa elkarrekin, Tolosa hobe bat marrazteko. Beraz, mila esker Arantxa egindako lan guztiagatik, zuri eta zurekin aritu diren 53 lagunei, baita ere ikastetxeei eskerrak eman nahi dizkiet, egiten duten lan paregabeagatik, eta nola ez baita ere gurasoei. Eskerrik asko lat. Ez dakit, agian, Handuk edo Josemarik zerbait aipatu nahi dizute. Ez dakit, Handu. Nik Arantxa zoriondu, baina gure taldean badao kide bat, zure adineko irakaslea dana, eta esan dit beak adierazi nahi zizula zer. Baina zorionak, ze oso proposamen interesgarriak eta ederrak egin dituzte. Eskerrik asko. Hoi da, Arantxa, ni Xabi naiz. Eta nik esan dio, nahi nizuela zoriondu, indezun aurkezpen politxonen gatik, kurtso guztin zehar indezuen lanan gatik, eta bideo guri aurkeztagatik, bai? Orduan, mila esker. Ez dauket dudaik, zuek egiten dituzuen proposamen hauek, balioko dutela guztiontzako Tolosa hobego bat iten. Eta horregatik, eskerrik asko, bai, Arantxa? Betu, Handuk esan duen bezala, naiz, urtenago bosgarren mailako irakasle naiz, bai? Baina, ibiltzen naiz maila ezberdinetan. Eta bakizu askotan zertaz konturatzen naizen? Zuek, askotan, dauzkezuela, heldu bezain ideia honak, eta askotan ideia hobek ere ukitzen dituzuela. Eta orduan oso garrantzitsua dela, zuei ere entzutea. Hala da. Halaxe da, bai. Horregatik, Arantxa, mila esker, eta segi hola, bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko, txapeldun. Bueno, Arantxa, atzaldeon, ni Jose Mari naiz. Bestek irakasle ere. Baina gertatzen da, batxiergoa nik ematen du, batez ere klasean. Udaletxen hain zinegozio modun, eta egia da oso hemen egiten dudan lan oso aberazgarria. Eskoletako lan ere bai, bezain aberazgarria da. Oso gauza politiak izan dituzue, ados nago planteatutako gauza guztiarekin, eta, nik hemen zinegotzik eta alkate guztien artean izarrena naiz. Eta ez dakizuk imaginatu, irudikatu nolakoa zen Tolosa duela 50 urte, zenbat gauzak zorionez aldatu dira. Baina, graziak eman dit, Lizardi Parkean proposatutako zarearen proposamena. Duela 50 urtek arazo berdinak genuen baloiakin. Ez dakitzen baloiak, errekara gaiara jut alde egiten zitzaizkigunez. Zuen gauza bat daukazu guk ez daukaguna, eta da irudikatzeko gaitasuna. Urte pasala irudikapen hori galdu egiten da. Eta horregatik eskertu nahi dizut, zurik eta talde guztiarik, zuek egindako lan guztiak oso positiboa, oso aberazgarria, gauza batzuk erakutsi dizkiguzue, eta egia dako oso politia dago, zorionak.
Eskerrik asko. Bueno, Arantxa, mila esker, ea kalean topo egiten dugun, bai? Agur. Agur, Arantxa. Gero arte. Agur, Izarne. Bueno, Begoña, gai zerrendarakin jarraitu aurretik, nola larrialdi egoera ezarri zenetik ospatzen dugun leheneko ohiko osoko bilkuradan, hitz batzuk esan nahi nituzke, bai. Poliki ari gera ohiko jarduna berreskuratzen, beraz, gaurkoan bizi izan ditugun eta oraindik ere biziko ditugun ezohiko eta une zailen ondotik osoko bilkurari hasiera eman aurretik bi hitz aipatu besterik ez. Orain artean, inoiz bizi izan ez dugun larrialdi egoera bat bizitu eta kudeatu behar izan dugu. Denbora honetan, gobernu taldeko zinegotzi guztiak, korporazio osoak, idazkariak, kontu hartzaileak eta baita gainerako udalangile guztiak ere egin duten lana eskertu eta balioan jarri nahi nuke. Eskerrak eman nahi dizkizuet dedikazioagatik, egoerara egokitzeko egin dezuen ahaleginagatik eta herritarrei zerbitzurik eta erantzunik egokiena emateko izan den entrega guzti horrengatik. Egunero hemen elkar ikusi dugunok badakigu une zailak eta gogorrak izan direla, lan ordu luzekoak, atsedenik gabekoak, tentsiopekoak eta nekezak. Aurrekaririk gabeko larrialdi egoera batean murgildeta ikusi dugu gure herria, gure burua eta udal jarduna. Buru belarri aritu gera, presiopean askotan, gure honena ematen, astelehenetik igandera lanean. Egoerak hala eskatu duelako. Dagokigun arduragatik, herritarren kezkei, beharrei, beldurrei eta egoerari erantzuten. Eskerrik asko denbora honetan eta baita ere orain, herritarren zerbitzura egiten aretzen zareten lan guztiagatik. Hori dalako definizioz herrigintza. Uste dut, plenoari hasiera eman aurretik gaurkoan, azpimarratu egin behar nuela lan hori, ze badaukatelako kezka bat agian batzutan, kanpotik ez delako ikusten burutzen den lan guztia eta mahai gaineratu behar dela, ez? Ziur naiz, hartu ditugun erabaki batzuetan asmatu egin dugula, beste batzuetan ere zer hobetua ere izango degula noski, baina badakit gure onena eman degura helburu bakar batekin. Herritarren segurtasuna bermatu eta beren beharrei erantzutea. Arreta berezia jarriz, zaurgarritasun egoeran dauden personengan. Zuhurtziaz jokatu dugu eta hala jokatzen jarraitu behar dugu egoerak horixe eskatzen duelako. Baita konpromisoz ere, herriaren eta herritarren alde lanean orain arte bezala eta aurrerantzean egingo dugun moduan. Une zailak izan dira eta oraindik ere egoera konplexua da, aldakorra eta ziurgabetasunean oinarritua. Datozen hilabeteak ere ez dira xamurrak izango, baina orain arte bezala indarrak batuta, elkarrekin eta elkar lanean aurre egingo diogu egoerari. Badaude hitz batzuk baita ere, hiru alderdien izanean uste dut handuk aipatu nahiko lituzkenak eta orduan berari pasako diotitza. Pertsona asko galdu ditugu. Asko galdu dugu aste hauetan. Gertuko pertsona galdu dituzuen hoi, besarkada bero bana eta doluminak. Azken egunetan berriz, posteko datuak izan ditugu. COVID-19ak ez baitu hildakorik eragin. Egun zail hauetan, jende asko gogotik egin du lan krisia gainditzeko eta herritarron bizitza xamurrago egiteko. Osasun arloko langileak, erresidentzietako zaintzaileak eta garbitzaileak lehen lerroak izan zarete. Baldintza gogorretan lanean eta maiz babes nahikorik gabe. Zorionak eta mila esker bihotzez. Tolosara etorrita, zaintza sarean lanean aritu zaretan eragile guztiei esker bereziak eman nahi dizkizuegu. Auzolanean Tolosako kidei, babes zibilari, iari, gurutze gorriari, Peñaskal adinkide eta zutani erakundei, eta beraiekin lanean aritu diren udaleko gizarte zerbitzuko langilei eta berdintasun sailekoei. Eta olatzek adierazi duen bezala gainontzeko udal langilei ere, sekulako lana eta esfortzua egin dezue, gure eskerrik beroenak. Eta era batera edo bestera krisi hau
leunagoa egiten lagundu duzuen herritar anonimo guztiei, eta seguraski aipatu gabe utzi ditugun guztiei ere, mila esker. Gare gogorrak izan arren, elkarzaintzaren garrantzia berresteko balio izan du, pertsonak eta zaintza erdigunean jartzeko. Txarrenari onena ateratzen lagundu duzuen guztioi, eskerrik asko bihotzez. Eta orain bai, Begoña gaitzerrendararekin jarraituko dugu. Bai, eskerrik asko. Bigarren puntua, ondorengo aktak onartzea. 2020ko martxoaren 5ko osoko bilkurako akta eta 2020ko apirilaren 17ko ezoiko eta presazko osoko bilkurako akta. Ez dakit, baldu zuen zerbait, adierazteko, bestela egingo genuke bozketa badakizue banan-banan. Bai. Bueno, Olatz Peon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Patxi Amantegi? Bai. Joseba Koldo Ormazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xavier Balerdi? Bai. Izarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Bai. Aitana Mondarain? Bai. Aitzol García? Bai. Olatz Artola? Bai. Ander Figueiredo, zurea eta Kristinarena. Bai eta bai. Garbine Martzol? Bai. Xavier Martínez? Bai. Eta Jose Mari Villanueva. Bai. Orduan aktak aho batez onartu dira. Vale. Hirugarren puntua, 5/2020 kreditu aldaketarako espedientea kreditu gehigarrien modalitatean 688/2020 alkatetza dekretua balioztatzea. Bai, Begoña. Bai. Hemen leheno aipatu dezu denak, baina COVID-19ak bete-betean eragin du udal jardueran, eta hainbat zerbitzu areagotu egin imarrazan dugu, eta baita ere sortu zaizkigu behar batzuk baita ere aurre egin imartzaienak. Gastu guzti hauek momentuz edo gaur egun iotzen dira 405.000 eurotara, hor banatu zaigun dokumentazioan azaltzen den bezala, finantziatuko zian erakinetatik, hau da gehigarri modalitateko kredito bat, baina nola gastuak zian premiazko gastuak, arau dekretu bat sortu zen maiatzan 14an uste izan zala, nun prozesua arintzeko posibilazun edo ustezuna zen alkatearen dekretu baten bidez onartzea, baina gero egin imartzan azan plenoan balioztatu. Plenoan balioztatu ondoren, noski gero Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu imarko zen. Esplikatu genuen eta adirazi genuen batzordea, antolakuntzako batzordea egin genuenean, baina pixkat igual aipatzeko gastu importantienak edo nabarren menenak izango zian, akaso hontan Bedaion jarritako interneta gastua da 16.000 eurokoa, gero kasu hontan baita ere Tolosanko bonoaren kudeaketagatik, egiten nahi dian kudeaketagatik diru laguntza 6.000 eurotan igoko genukeen, eta kasu hontan baita ere sartzen duguna da mendi gutxira ateako diren ostalaritzako bonoak 30.000 eurotan. Beste alde batetik daukaguna da Beñazkale Fundazioak egindako lan guztiagatik, elikagaien banaketa, abegiko kudeaketa apirietatik uztailera, eta gero baita ere egingo dan kudeaketa Guruzgorriko etxean uztail arte baita ere hori jotzen da 173.000 euro. Egin deguna baita ere da familiei diru laguntza gehikuntza bat 70.000 eurotan, eta gero hemen baita ere sartzen dira hainbat gastu egin indiena momentu honetan langileak nolabai bueltatzeko behar dien neurrik, segurtasun neurrik hartuta, metakilatoak jarri erosi behar izan ditugu, hainbat gela, hainbat maskaria, gero baita ere aurre egiteko azoka martxan jartzeko baita ere hainbat gastu aurre egin imarrezan dira, gelak, eskularruk, berriro kepiak, hainbeste gauza, eta gero baita ere
Lehen aipatu izan da bezala, COVID hontan langilea jarraitu egin dute bere lanetan, baina telelanarako hainbat egokitzapen informatikoak egin behar izan dira, eta gero baita ere ikaslei behar batzuei aurre egiteko baita ere ordenagailu batzuk erosi zian, eta gutxi gora bere iotko da gastu guztia 35-40.000 eurotara, hemen azaltzen da dena adierazita, eta azkenean gastu guztiak dira COVID-ari aurre egiteko momentutan daukaguna kontabilizatuta, eta izango zian 405.000 eurokoa. Eta izango zen, kredito gehigarri modalitatekoa. Hau berez, bozkatu inbarko genukeen, balioztatu inbarko genukeen. Josemari, zerbait aipatzeko? Ez, nik Begoña baino unbetok ez gauzak esplikatu behar, logikokik ados nago hemen planteatzen dien aldaketarekin eta nik ontzate baten dut. Andru? Ez. Nik aipatzeatik bakarrik, larrialdi egoera ezarri zenetik, lehentasuna lehen egunetik aipatu izan dugu, egin diran komunikazio publiko guztietan, herritarren segurtasuna bermatzen handala eta beren beharrei erantzutea, eta horretara bideratu direla indarrak eta baita ere baliabideak, Begoñak aipatu ditun bezala. Herritarren ongizatea eta gizarte babesa bermatzea lehen etxira. Behar bereziak izan dituzten eta dituzten herritarrak babestuz eta hartatuz. Horregatik, oinarrizko zerbitzu gisa izendatu ziren lehen eguneetikan, udaltzaingoa, gizarte zerbitzuak eta herritarren arreta zerbitzua. Denbora honetan, hainbat zerbitzu ere indartu dira, esate baterako indarkeria jasaten duten emakumeen arreta zerbitzua, edo bakarrik bizi diren adineko personei ere deiak egin zaizkie, beren beharrak ezagutu eta bideratzeko, alorren honetan lan bika voluntario taldeak eta hori ere aipatu nahi dut. Diru laguntzak ere areagotu dira eta beharrezkoak diren baliabideak jarri dira herritarren eskura, konpromiso berari heltzen diogu aurrera begira ere, gure lehentasuna delako pertsonak erdigunean kokatu eta gizarte babesa bermatzea inor atzean geratu ez dadin. Egin diran inbertsio eta gastu guztiak berez, helburu izan dute herritarren bermatzea, gizarte zerbitzuak eta gizarte babesa bermatzea, herritarren beharrak artatzea eta herritarrei kalitatezko zerbitzua bermatzea. Orain aurrera begira ere, Tolosarren beharrei erantzutea eta gizarte ongizatea bermatzearekin batera, lehentasunezkoa izango da guretzat, gure hiri ekonomia babestea eta gure herri izaerari heltzea Tolosak aurrera egin dezan. Besterik ez badago, bozketara pasako ginake. Ados. Olatzpeon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Patxi Amantegi? Bai. Joseba Koldo Orbazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xabier Balerdi? Bai. Izarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Bai. Aitana Mondarain? Bai. Aitzol García? Bai. Olatz Artola? Bai. Ander Figuerido? Bai. Garbine Marzol? Bai. Xavier Martínez? Bai. Eta Josemari Villanueva. Bai. Aho batez onartu da. Laugarren puntua da, hasierako onarpena ematea 6/2020 kreditu aldaketarako espedienteari. Kreditu gehigarrien modalitatean. Bai, Begoña. Bai, hemen daukaguna da 6. kreditu aldaketa, hau baita ere da gehigarri modalitatekoa, baina hau da gehigarri modalitatekoa arruntena. Osea, hemen jarraituko duguna izango da beti danik indan prozedura. Finanziazioa da gerakinak erabilita, eta kasuntan egin beharko genukena da, onartzen baldin bada ekartzen dugun proposamena, gero aurkeztu ingo zan edo argitaratu ingo zan berriro boletinen, egongo zan 15 bat egun argitaratuta, eta ez baldin badaude alegazioa berriro argitaratu eta ja bain betiko onarpena edukiko zuen, eta ja prozedur guztia martxan jarriko zan. Hemen baita ere batzordean aipatu ziren gai guztiak, eta igual nolabait nabarmenak dienak edo gastu handienak edo importanteenak, edo esanguratsuak igual esateko, komentatuko genuke daukagula jarrita alde batetik 376
376.000 euro gutxi gora bera diela kontratazio berri batzuei egin dien eta pare bat gehiago egin imar dienak haien soldatarako edo kreditoa edukitzeko gastu horiek. Bestalde batetik edukiko genukeen soldataren igoera, barkatu, 200.000 kasu hontan aurten, eta izango zen jarritakoa 218.000 eurokoa. Aparte edukiko genuke hemen 2018 garren urteko gastu batzuk txertatu ezin dienak eta orduan derrigorrez kreditu gehigarri modalitatean junin bardienak. Edukiko genutuzke baita ere, 7. puntuan asaltzen diren aurrekontuko diru izendapenik gabeko ordainagiriak eta gutxi gora bera konputo guztia izango zen 82.000 eurokoa. Eta gero horrez aparte baita ere edukiko genituzkeen hainbat gastu, adibidez, inventarioa egiteko 70.000 euro jartzen dugu martxan, edukiko genukeen baita ere adikzioen aurkako plana eguneratzea eta artxiboen antolaketa beste 10.000 euro, Enperadore 37 fatxada berritzeko izango zian 50.000 euro, edukiko genukeen baita ere abegiko obra gehi gero zutaniko egoitzaren egokitzapena izango zian bien artean 461.000 euro. Gero edukiko genuke baita ere hemen komentatu genuen aurrekontuak aprobatu genuenean nahi genuen zen nolabait buelta osoa eman informatikako zerbitzu osoari eta 2 fasetan egin nahi genuen, momentu honetan ikusia egoera nola dan fase gehiagotan egingo da, eta hemen komentatu genuen batzordean lehenengo fasean jarritako zenbaki batzuk edo gauza batzuk eroringo zian, utziko zian gerorako, baina zeuden beste hainbat gauza, antivirusak, firewalls, badakizuen ikontaz ez dutela bat ulertzen, hainbat gastu de aplikazio informatikoak lizentzik eta hainbat gauza, dela 1.000 euroko gastua edo inbertsioa nolabait aurrein inbarzitzaiola nahi eta nahi ez, eta hemen sartzen egea, edukiko genituzke gero baita ere urtero egiten dien inbertsioak importantenak diela balez argia jarri eta jartzen dugu 80.000 euro kasuntan horretarako. Egiten duguna adibidez da baita ere Samanegoko gimnasioaren teilatua berritu ingo dia eta 200.000 euro dira horretarako. Komentatu ditugu hainbat gauza, gero baita ere adibidez autobus elektrikoa da beste erronka edo apostu handi bat egin duguna herrian eta horretarako karga puntua egokitzeko 80.000 euro beharko genituzke. Bizi berritze programa baita ere beste programa importantea guretzat eta hori beti elikatzen goaz behar den enean eta kasu honetan 5.400 euro izango zian. Familieskoa baita ere indartu iten dira, 24.000 euro, eta azkenean datu guztiak edo dena zenbatuta kopurua borobilduta gutxi gora bera dira 2.200.000 euro. Hau izango zen kreditu gehigarria, finantziatu iten da gerakinetatik, eta hau da gure proposamena edo guk hartzen den proposamena. Jose Mari. Ez toka zer. Handu? Aitanak hartuko. Bai, nik pare bat gauza komentatu nahi nituzke, honen ingurun. Egia esan kreditu aldaketa honek, Begoñako ondo azaldu den bezala gauza asko biltzen ditu, eta zaila eta astuna izango litzake bakoitzan balorazio zehatza egitea. Baina, orokorren badaude beharrezkoak diren hainbat eta hainbat gastu, eta gastu gehienei bide ematerekin ados gaude. Hau esan da, beste behin ere gure kezka agertu nahiko genuke moduei dagokienean. Oraintxe kreditu aldaketa honekin bozkatzen ari garena 2.200.000 eurotako gastua da, zifra nahiko potoloa, edukiz betea eta diagnosi sakona behar duena. Zalantzarik ez dugu egiten diagnosi hori ondo egina dezuela, baina hainbesteko aldaketek gure iritziz duela hilabete batzuk onartutako aurrekontuen egiazkotasuna nolabait ez baian jartzen dute. Aurrekontuak eta kreditu aldaketak tresna tekniko gisa udal baten eguneroko jarduera albideratzen dute, eta zentzu horretan noski ez dugu jartzen zalantzan aldaketa hauen egokitasuna. Aurrekontuak ordea
tresna politikoak ere badira eta proposatzen ditugun proiektu eta inbertsioak bildu beharko lituzke. Hau da, gure herritarrei hartu ditugun konpromisoen berri emateko balio dute nolabait. Horiek ezin badire bete edo egoerak hala eskatuta beharrak aldatu badira, partidak aldatzeko tresna baliagarriak dira, kreditu aldaketa hauek, eta gaur egun bizi dugun egoera honek hain zuzen ere, argi eta garbi erakutsi dugu tresna hauen balioa. Kreditu aldaketen gehiizko erabilerak ordea, aurrekontuen eta kudeaketa planaren asimilazioa edo jarraipen egokia egitea galarazten du edo behintzat zaildu egiten duen batean. Duela hilabete batzuk esan genuena gaur ere mai gainera ekarrita, gure ustez, hasierako aurrekontuen helburua partida gehienak exekutatzea izan beharko luke, naiz eta jakina den, uneko unean ez dela posible, ezinezkoa dela hori hola izatea, aldaketa batzuk ezinbestean egin beharra daude. Labur bilduz, eta gure lehenagoko aurrekonten eztabaidan eduki genuen iritzi hortan irmo mantenduz, edukiekin orokorrean bai, ados gaude, baina formen aurrekontuen etengabeko egokitzapen eredu horrekin bat egiten ez dugunez, puntu hontan abstentzioa emango dugu. Dena den, orain udalak badu erronka garrantzitsu bat, aurrekontuen egokitzapena egitea osasun krisi honetatik eratorritako egoera sozioekonomiko berri hontara. Eta, lehengo Begoñak aipatu zigun, badakigu buru belarri zabiltzatela hontan, eta, berriz ere gure prestutasuna adierazi nahi dizuegu aldegun neurrian, eta, ohikoa baino pixkat denbora gehiagorekin, ekarpenak egiteko aukera aukitzea, eta duela aste batzuk helarazi genizuen proposamenak, bertan nola txertatu edo nola egokitu, nola baita eztabaidatzeko. Besterik gabe. Mila esker Aitana. Aipatu duzu zerorrek ere zerbait, baina badakizute ariketa oso konpleju bat egin behar izan du egula, oso denbora laburrean. Zuhurtzia zokatuz, modu koordinatuan gainerako erakundeekin lan eginez, dagokigun arduratik eta gure eskumenetik abiatuta. 2020 aurrekontuak berraztertzen gabiltza, jadanik onartu genuen aurrekontu bat, proiektu behar eta lehentasun eta egoera berrietara egokitzeko. Personak erdigunean kokatuz, beste behin, lehentasun osoa emanez gizarte alorrari, baina baita ere alor ekonomikoari eta alor kulturalari. Aurrikuspenak egin behar dira 2020 urterako, baina oso kontutan izan da 2020 urtearen ondotik 2021 urtea ere badatorrela, ez? Diru sarrerak nabarmen jaitsiko dira aurten eta datorren urteko egoera ere konplexua izango da. Koronavirusak sektore ekonomiko guztiak gogor kolpatu ditu, baina baita ere gogor astindu du erakunde publikoa. Foru funtsa da udalon diru sarrera nagusietako bat eta 20% eta 25% bitarteko beherakada izango dugu. Udalak ere urtero izaten duen errekaudazioa jaitsi egingo du. Eta horrek ariketa importante bat egitera eramaten gaitu. Esan bezala, 2020 urtea ez ezik, 2021 urtea ere kontutan izanik hartu behar dira erabakiak, lehentasunak, aipatu ditut, gizarte babesa, hiri ekonomia eta herri izarea. Baina jardun ekonomikoa babesteko egin dugu inbertsio publikoa mantentzearen aldeko apostua. Horrek Tolosako eta Tolosaldeko enpresen jarduera bultzatuko duelako. Ildo horretatik, datorren urteko egoera zein izango den ziur ez dakigunez, aurtengo urterako aurrikusia genituen proiektu eta lanak mantentzearen alde egin dugu. Aurretik aipatutako lehentasun guztiak bermatuta noski. Era berean, udaletik elkarte, talde eta eragile guztiei emandako diru laguntzak mantentzeko ahalegina ere egin dugu, aurten bere jarduna babesteko helburuarekin. Eta beraz, 2020 aurrekontuak izan ditu beherakada, baina bereziki horiek lotura izan dute bertan behera eta ospatu ezinik geratu diren jarduerekin. Esate baterako azoka bereziak. Baliabide horiek koronavirusak sortutako beharretara bideratu ditugu,
oso aldakorra den egoera baten aurrean gaude, horregatik sortu litezkeen behar berriei erantzuna emateko aurreikuspenak ere egin beharko ditugu, aurrera begira ere. Besterik ezean, bozketara pasako gineke. Ados. Olatz Peon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Patxi Amantegi? Bai. Joseba Koldo Ormazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xabier Balerdi? Bai. Izarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Abstentzioa. Aitana Mondarain? Abstentzioa. Aitzol García? Abstentzioa. Olatz Artola? Abstentzioa. Ander Figuerido? Abstentzioa. Garbine Marzol? Abstentzioa. Xabier Martínez? Abstentzioa. Eta Jose Mari Villanueva? Bai. Bueno, orduan, proposatutako kreditu aldaketa hasieraz onartu da. 5. puntua, hasierako onarpena ematea diru laguntzen eranskina aldaketei. Eranskinaren aldaketei. Bueno, hemen kasu honetan, gaur dakarkigu, azkenean 6 kreditu aldaketa nolabait bai edo bai berri ematea edo bai boskatzea, eta batetan eta bestetan ematen direna dira, batzutan diru laguntza berriak sortu dira, beste batzutan egin diena da handiagotu eta beste batzutan egin diena da pixkat birmoldatu. Eta egin behar duguna da kasu guztietan da, diru laguntzaren eranskina kasu bakoitzan, proposatu egin behar da aldaketa, eta egin behar dana da hasierako onarpena. Hau ere gero Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen da, eta alegazioak ez baldin badaude, ja behin betikotaz transformatzen dira, baino aldaketa bakoitza eman iten danen, eranskina aldatu iten da. Hemen baita ere, komentatu genduen batzordean, daudela 2 taula, batean dia proposatzen diren aldaketak, eta azkeneko taula gehatzen zaiguna da, aldaketa hori egin ondoren partida nola gehatuko zitzaigun egokituta. Gehien bat igual aipatzeko, bada Tolosanko elkartea egiten nahi den egiten nahi den lanagatik momentu une hauetan ez bakarrik bere elkartekidetza baizik Tolosako merkatari osoarentzat aurten egingo genukeen izango zen indartu bere diru laguntza 6.000 eurotan, leheno komentatu dugun bezala bizi berritze proiektua 5.400 gehiago jarriko zian eta bukaeran izango zian 28.080 eurokoa, lehen aipatu duguna adibidez Bedaioko internetan zabaltzeko diru laguntza bezala jarriko zen 16.000 euro, suspertu Tolosa merkataritzan dala 2. kreditu aldaketa leheno komentatu duguna horrela baita ere izango zian 98.000 euro, ostalarerientzat 30.000 euro, Zutani baita ere egin duguna izan da momentu honetan bere diru laguntza handiagotu indeu 2.000 eurotan, eta orduan jasoko zuten azan kasu honetan 10.000 euro urtean, eta leheno aipatu izan duguna, aldatzen baldin bada zeozer, egin behar duguna da diru laguntzaren eranskina aldatu ere. Ez dakit Jose Mari zerbait aipatzeko badakozun. Ez. Andu edo Aitana? Garbinek uste du baina. Gauzatxo bat bakarrik, guztiekin ados, baina gauzatxo bat aipatzeko, antolakutza batzordean jakinarazi genuen bezalaxe, onartu behar dugun 2020ko diru laguntzen eranskina aldatzeko proposamen honetan, konturatu gara oraindik ere 2018ko diru laguntza bat ordaindu gabe dagoela, kontseiluaren zehazki, eta arrazoia zuriketa behar bezala ez egina izan omen da. Argitzeko eskatu genunean, jakinarazi ziguten 2017 edo 2018 urtean, ez zigun zehazki esan noiz, diru laguntza zuritzeko dekretua aldatu egin zela, eta ikusi duguna da, horrek zaildu egiten duela prozesua. Hortaz, zuriketa prozesua berrikusteko eskaera luzatzen dugu, horrelakorik berriro gerta ez dadin. Izan ere, honek guztiak hurrengo urtetako diru laguntza geldiarazi egiten ditu, eta horrek eskatzaileen eguneroko martxa ere eragina dauka. Besterik ez. Konforme, Garbine. Bozketara pasako gineak orduan. Olatz Peon? Bai.
Begoña Tolosa, Bai. Nerea Letamendia, Bai. Patxi Amantegi, Bai. Joseba Koldo Ormazabal, Bai. Egoitz Sorozabal, Bai. Xabier Balerdi, Bai. Izarne Iglesias, Bai. Andu Martínez de Rituerto, Bai. Aitana Mondarain, Bai. Aitzol García, Bai. Olatz Artola, Bai. Ander Figuerido, Bai. Garbine Marzol, Bai. Xabier Martínez, Bai. eta Jose Mari Villanueva, Bai. aho batez onartu da proposamena. Seigarren puntua, hasierako onarpena ematea aurrekontua gauzatzeko arauaren aldaketari. Bai, Begoña. Bai, momentu honetan ekartzen deguna da, urtero aurrekontuekin batera egiten deguna da onartu aurrekontuaren gauzatzeko araua edo ejekuzio arauak deitzen deguna. Kasu honetan guk honek ekartzen deguna da 37. artikuluaren aldaketa proposamena. 37. artikulua lotuta dago Kutxa Finkoko aurrerakinarekin. Kasu honetan, otsailaren aldean, estatuko aldizkari ofizialean argitaratu zen sektore publikoaren kontratazioaren aldaketa txiki bat, eta hori egitezuna zen Kutxa Finkoko aurrerakinaren erabilpena arindu. Eta guk egin deguna da hildo hortatik, gure aurrekontuen gauzatzeko arauetan ere, prozedura guztia arindu nahian, proposatzen deguna dira aldaketa batzuk onartzea. Kutxa Finkoaren aurrerakinaren erabilpena jarrita dago ejekuzio arauetan eta dago lotuta baita ere arau foralean azaltzen denarekin, noiz, nola, zenbat eta zeintzu daukate erabiltzea. Dauka oso erabilpen zehatza. Eta kasu honetan guk hemen proposatzen genuna baita ere prozedura arintzeko zen, hainbat gauza orain arte esaltzen zienak nolabait kentzea. Alde batetik, orain arte gehieneko kupurua banaketa 600 eurokoa zen gastu bakoitzarekiko eta proposatzen duguna da muga hori nolabait desagertzea. Beste alde batetik baita ere departamentuak oraingo zeukatena zen 1.500 euroko aurrerakina eskatzea gehienez eta guk egiten duguna da muga hori zabaldu 3.000 euro arte. Beste alde batetik baita ere eskatzeko unen ezin zuten eskatu partidaren kredituaren laurdena baino gehiago, eta guk baita ere muga hori kendu iten deu, noski beti onartuta partidan egon behar dula eskatutako maksimo hori dala 3.000 eurokoa, eta gero beste alde batetik zeon beste muga bat nun aurrerakinak luzatu itezianen, departamentua egin inbartzuna zen kontuartzeletatik handik hilabete batea ekarri kontuak fiskalizatzeko. Gu baita ere epe hori kendu izan deu, dirua nolabait gastatu ez den bitarten, gastatu baldin bada eta nahi baldin badute berriro aurrerakin bat egin inbarko zen orduan bai kontuartzailetara etorri eta fiskalizatu inbarko zidan gastu horiek, edo bestela gastatzen ez den bitartean topea jarriko genukeena izango zen abenduak urte bakoitzeko abenduak 15. Azkenean honekin lortuko genukeena izango zen gehien bat prozedurak arintzea, eta orduan kasu honetan erabiltzaileek departamentuko jendea eskertu ingo zuten, eta gero beste alde batetik lortuko genukeena nolabait izango zen gure administrazioa askoz eraginkorragoa izatea. Eta hori da proposatzen ditugune aldaketak. Jose Mari. Ez ondo dago. Andu. Gure ados gaude. Vale, orduan bozketara pasako gineke. Oso ondo. Olatz Peon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Patxi Amantegi? Bai. Joseba Koldo Ormazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xabier Balerdi? Bai. Izarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Bai. Aitana Mondarain? Bai. Aitzol García? Bai. Olatz Artola? Bai. Ander Figuerido? Ander? Arkatu, mikrofonoa itzaletan bai. Vale, Garbine Marzol? Bai. Xabier Martínez? Bai. Eta Jose Mari Villanueva? Bai. Aho batez onartu da, Vale. Zazpigarrena, 2019ko aurrekontuko diru izendapenik gabeko ordainagiriak. Bai.
Bueno, hauek dira 2019 garren urteko faktura konsignaziorik gabeko gastua dutenak. Honek prozedura oso berezi bat izaten dute ordaindua ahal izateko, nahi izan ezkero Begoñak adieraziko duena idazkariak, fakturan zerrenda hor dezue, kaserrekoa, etxezetxeko zerbitzukoa, molatukoak, eulen, taxi zerbitzua eta bersion digital, Leidor Zineman amandako emanaldia. Sailetako teknikariak egin dute txostena adierazten bakoitzaren zergatia, zergatik dauden horiek konsignaziorik gabe eta egoera horretan. Gizarte zerbitzutako sailekoak eta etxezetxeko laguntzaren fakturari dagokienez, aipatu kontratua izenpetu zala 2018ko apirilean, 2018ko abenduko faktura 2019ko aurrekontuari atxikitu zitzaiola eta hori egintzela orduko konturtzailearen gomendioz eta urtetik urtea hilabeteko dekalaje bat zegoelako gertatu dela. Molaturen kasuan, dakizuten bezala, bi lizitazio egin dira, lehenengoa 2019ko abuztuaren 9an helegitea izan zen, azaroaren 12an izan zen bigarrena, ebazpena azaroaren 12an eta abenduaren 12an eman zitzaion bigarrenari hasiera. Dakizuten bezala eta martxoaren 13ko errege dekretuaren ondorioz administrazio prozedura guztiak eten daude, beraz oraindik lizitazio prozedura amaitu gabe dago. Eulen enpresari dagokion fakturari dagokionez, 2018 urtean, Samaniego ikastetxeak metodologia aktiba izeneko plana bultzatuta, lanordu gehiago sartzea eskatzen zuen, baita ere hori aburu eraikinean, coworking eremua sortu zelako, eta pleguan ezin ziren horiek aurrikusi. Aldiz, Uzturpe eta Beotibar frontoian egiten ziren lanorduak murriztu egin ziren. Udalak zuzenean kudeatzen zituen bi kirol instalazio horiek hirugarren enpresa batek kudeatzera pasa zirelako. Hemen egiten ziren lanorduak orduan konpentsatu ziren aipatutako Samaniego eta Oriaburu eraikinean. Beraz, eraikin batzuetan gutxitu diren lanorduak beste eraikin batzuetan konpensatzen dira. Horiek prezioan izan duten ez dute eraginik izan, hau da, kontratuaren zenbatekoa ez aldatzen, lanorduak eraikin berrien beharretara berrantolatu direlako. Hori da bigarrena, eta taxi zerbitzuari dagokionez, kontua da taxi zerbitzuak zerbitzu honek gero eta erabilera handiagoa izan duela, orain arte gainera ez zuen inolako araudirik, zerbitzu bezala konsideratu ezkero lehiaketa bat egin behar zen, eta beraz, eta beste herrietan ere taxi zerbitzua herritarrentzako laguntza gisa bezala arautzen delako dagoeneko espedientea abian jarrita dago. Hor daukazute diktamenean azterketa juridikoa, egoera horren aurrean kontu hartzaileak egiten duen erreparoa, eta akordio proposamenean erreparo hori altxatzea proposatzen da, prestazioak eman direlako, onartzen dela edo egiaztatu dutelako teknikariak zerbitzuak eta emanda daudela, eta bestela Tolosako udalaren bidegabeko aberastea gertatuko litzatekelako. Zakit honen inguruan, Jose Mari edo Andu, zerbait aipatzeko badauko zuten. Azkenen ezinbesteko zerbitzuak berunen eman behar ziren, eta nik usteke hemen dagoen dokumentazio guztiki gauza justifikatuta daude. Aurrea. Dudari gabe, zerbitzu horiek ordaindu behar direla, egindakoak dialako. Bestei gabe, nik uste bidea jarri behar diala, zerbitzuak dagokien momentuan ordaintzeko, ze egoera nik uste administratiboki irregular xamarra dela eta zerbitzu eman duten enpresentzat ere horren beste luzatzeako horrek eta baina, badakit denoko horretan aleginduko gehala. Bai. Mikrofonoa, nolat.
Ez entzuten. Tani itzein da itzein, eta ez, esaten nahi nintzen, txostenetan garbi galditura batzutan aurrikusi ezin zitezkeen gertaeragatik izin dela, baino egia da baita ere, horrek konsignaziorik gabeko faktura izateak mahai gainean oso prozedura eta fiskalizazio eta neurri zorrotzak ekartzen ditula, eta alden neurrian behintzat, urtean bertan hartu beharko lirateke neurri horiek espedientea egokiago geratu dadin, ez? Era bat ados. Bozketara pasa? Bai. Oso ondo. A ber, Olatzpeon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Atxa Mantegi? Bai. Joseba Koldo Ormazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xavier Balerdi? Bai. Itzarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Bai. Aitana Amondarain? Bai. Aitzol García? Bai. Olatz Artola? Bai. Ander Figuerido? Bai. Garbine Marzol? Bai. Xavier Martínez? Bai. Eta Jose Mari Villanueva. Bai. Aho batez onartu da. Bueno, urrengo puntua, 8garrena, onarpena ematea udal langileen eta dedikazioa duten korporazioko kideen ordainsarien igoerari 2020 urtekoa. Hemen dakizuenez, dago, aurkeztu da, EH Bildu emendakin bat edo zuzenketa bat, eta gero baitere PNVek eta PSek daukate beste emendakin bat. Bai, urteko udal langileen igoera, ohiko prozeduraz batzordetik pasa, diktaminatu eta osoko bilkuratik pasatzen da, eta orain denbora asko gainera erabakizun pleno honek udal langileekin batera erabateko dedikazioz aritzen diren korporazioen ordainsaria igoera modu berdinean aplikatzeko, ez? Hemen irizpidean eta horrela diktaminatu zen batzordean, ordainsaria 2% igoera planteatzen da baldintzatuta kreditu aldaketan behin-behitiko onarpenera, eta gastua onartzen da, kopurua ezartzen da, eta laugarrenik masa salarialaren 0,3% igoera egin aurretik legeak markatzen dituen ekintzen artean azterketa bat egitea eta dauden beharren arabera lehentasunak markatzea. Honen aurrean, diktamen aurrean, aipatu du Begoñak, EH Bilduk emendakin bat aurkeztu zuen, honen aurrean adostutako zuzenketa bat egiten saiatu gara 3 alderdien artean, eta ez da posible izan, ikuspuntu ezberdinak dugu antza, beraz, egingo duguna da, iruditzen bazaizue, 2 emendakinak irakurri, bozkatu behar dira banaka, lehenengo EH Bildukoa, lehenengoa aurkeztutakoa dalako, eta gero ronda irikiko dugu. Bozketaren aurretik, iruditzen bazaizue, baina 2 emendakinak bata bestearen jarraian irakurriko ditugu, bai? Nahi bali maizu, Andu, irakurriko dizute zuena? Bai. Maiatzaren 20an antolakuntza batzordean aurkeztu den akordio proposamena aurrean, Tolosako EH Bilduko udal taldeak honako emendakina proposatzen du. 2. puntua, erabateko dedikazio edota dedikazio partzialaz aritzen diren korporazio kideen ordainsarien igoera lehen puntuan aipatu den moduan ere aplikatzea proposamenetik ateratzea. Hau da, maiatzaren 28an onartuko den soldata igoera langileen soldatetarako bakarrik izatea. Eta korporaziokideen soldatetan 2020an igoerarik ez aplikatzea. Honela, korporaziokideen soldata igoerari dagokion diru kopurua beste behar batzuk asetzeko erabiltzeko aukera izango genuke. Igoera aplikatu ahal izateko gastua onartu behar denez, erabilera 2 aukera proposatzen ditugu. Kreditu gehigarriz onartu beharko litzateken kopura berrikusi eta onartu beharreko gastua txikitu, eta konpromiso hartu erakinetatik erabilikagabe geldituko den diru kopurua COVID-19aren ondorioz egoera zargarrienean gelditu diren beharrei erantzuteko erabiliko dela, edo aurreikusitako gastu onarpen berdina egitea eta COVID-19aren ondorio sortu daitezkeen pertsonal beharretarako erabiltzea.
akordio proposamena da, lehenik Tolosako udaleko langileen, funtzionari laboral zein pertsonal eventuala eta udal sozietateetan ordainsarien 2% igoera onartzea, zeinak 2020 urteko aurrekontuaren lehen kreditu aldaketaren behin-behineko onarpena baldintzatzen duen. Bigarrenik, igoera aplikatu ahal izateko dagokion gastua onartzea, eta hirugarrenik, masa salarialaren 0,3%aren igoera egin aurretik legeak markatzen dituen ekintzen artean azterketa bat egitea eta dauden beharren baitan lehentasunak markatzea. Mila esker, Randu. Orain irakurriko dut orduan adostutako zuzenketa Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkezten duena gai honen inguruan. Maiatzaren 20an Tolosako udaleko antolakuntza batzordeak 2020 urtean udalangileen eta erabateko dedikazio saretzen diren korporaziokiren ordainsarien igoera aplikatzeko gaia aztertu eta diktaminatu zuen. Maiatzaren 22an Tolosako udaleko EH Bildu talde politikoak erabateko dedikazioa eta dedikazio partzialez aritzen diren korporaziokiren ordainsarien igoera aplikatzeko proposamenaren gaineko emendakinari sarrera ematen dio. Koronavirusak eragindako kalte ugari eta larri Tolosako sare sozial eta ekonomikoan duen eraginagatik Tolosako udaleko Eusko Alderdi Jeltzale eta Alderdi Sozialistako talde politikoek adostutako zuzenketa aurkezten dugu. Akordio proposamena, lehena, Tolosako udaleko langileen funtzionari laboral zein personal eventual eta udal sozietateen ordainsarien 2% igoera onartzea, zeinak 2020 urteko aurrekontuaren lehen kreditu aldaketaren behin betiko onarpena baldintzatzen duen. Bigarrena, igoera aplikatu ahal izateko gastua onartzea, hirugarrena, korporazioko kideen ordainsarien igoera suspensoan geratzea eta udaleri eskatzea ireki dezan hausnarketarako bide bat non egungo krisi egoerak herrien garapen sozial, kultural eta ekonomikoan ezinbestean eragingo dionez, ordezkari politikoak egoerari laguntzeko, soldatari eragiten dioten neurria aztertzeko, orokorra Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan aplikarri izango dena. Eta laugarrena, eudelen bidez modu orokorrean erkidegoan neurriak hartzeko proposamenak emaitzerik ez balu, Tolosako udaleko korporazioak ez du soldataren urteko igoera aplikatuko eta diru hori koronavirusaren eraginez sortutako egoerei aurre egiteko bideratuko da. Horiek dira emendakinak. Orduan turnua irekiko dugu, Xemari? Bai, bueno, ez dakit. Udaleko langileen eta udal sozietateen ordainsarien uneko biak igotzeak erabat justifikatuta dago. Eta logikoki honek dakarrena, 2020 Arren urteko aurrekontuaren lehen kredituko aldaketaren behin betirako behin-behineko onarpena. Baina, beste igoeran gaur, egez, eta martxoaren geroztik munduko egoera sanitario sozialak eta ekonomiko erabat aldatu zaigu, eta zin dugu asmatu zen egoretan egon gaitezke bat hilabete barrun edo 2 urte barrun. Ez du berri gabe, ondorioak ekonomiko oso larriak izango ditugu eta udari denok izugarrizko esfortzu bat indarko dugu. Munduko osoko gobernuaren zor publikoa gorak egin behar egingo du. Naiz eta gure kasuan, esaret Europan batasunean edo Espainian edo Euskal Herrian baian, politikok egoki, ekonomikok egokiak egin eta onartu. Baina, okerez banago, segurunik administrazio publikoan lanean aritzen ari garen langile guztiok, funtzionariok, ala kargo politikoak azkenen nik hemen egiten dudan lana, beste funtzionarion balio berdina dauka. Segurunik guk gure ordainsarietan murrizketak izango ditugu. Eta, Covidek, eragin zuzenak karriko duten, eta segurunik historiakolak erakusten digu, baina segurunik gastu publikoan bat arlotan murrizketak izango ditugu. Olako egoeran ikusitakoan, guk PNVk eta PSek egiten dugun zuzenketak horrek guretzat logika guztia du. Naiz eta defendatu zinegozien egiten dugun lanaren garrantziak eta honekin batera lan horrela karren konpentsazioak ekonomikoa, naiz eta pedagogia asko egin uniontan gure herrian segurunik biztanlek asko ez dute ulertuko
gure soldataren igoera. Defendatu behar dugu guk egiten dugun duintasunaren lana, baina errexena da demagogia kutxean lortzea. Gero bestaldetik, hainbat herrietan igoera hau ja aplikatuta dago, aplikatu da. Adibidez, denbora gutxitan, baina Donostiako edo Argentrian udalek ia guk egindako aldaketak onartuta dauzkaten. Ze gertatu da, kasu honetan, erabakia hauek koronabirusaren krisiak sortuko aurretik udal bilkuretan onartu ziren, Donostian eta Argentrian kasuan. Eta bestaldetik, gure soldataren 2% egoera horrek litzateke diru kopuruko handia krisi ekonomiko handiarik aurrek egiteko. Udal guztien alkaten eta zinegotzien ordainketarako irizpide batzuk onartzeak asko kostatu zen hemen, Euskal Herrian. Eta momentu batean eudelen bitartez adostuta daude eta zorionez eta gaur ikuste kolore politiko guztien udaletan irizpideko hiek aplikatzen egia. Nik uste eto ikusitako naudela eta eraba justifikatuta dago gure zuzenketak, eta berriz ez dut irakurri behar, baina nik uste logikoena da eudelik eskatzen diguna, eta udelen erantzun bat baldin ez badago, azken puntuan azaltzen duguna, hartuko dugu. Baina nik uste dut, eta hiru partiduok nik uste hori onartzeko gaitasuna dugula, nik uste da logikoenak, eta hori da, nire hitzak. Hasteko guk ez dugu ontaz, gu da handirik egin nahi. Nik uste momentu honetan bi zirkustantzia ematen direla, alde batetik, eta hasteko esan, nik uste zinegotzien eta alkaten eta udalgintzan gabiltzan pertsonon soldata duinak ere eskatu behar diala, eta hortan ez da inongo arazorik, edo ez dugu inongo kezkarik zalantzari barkatu. Eta bestetik, esan, iaz horrela egintzan, eta iaz egokitu zian, bai liberazioak eta bai soldatak, akordio baten bidez. Guri, eta aipatzen ditu bi zirkustantzia horiek dira alde batetik, iaz egokitzapen handia egintzala, eta momentu honetan, soldatak nik uste egokitu diala, eudelek planteatzen ditu Tolosa bezalako herri batentzat, maksimoetan, eta bestetik, momentu honetan, egoera berezian gaude, eta zu diotzen bezala, eneko bia ez da asko, eta gehiago kontu simboliko bat izango litzake. Ni irakasle bezala presnen goken ere soldata jeisteko, ezin dut erabaki. Gure kasuan adibidez, erabaki ezakegu igoera hori eman edo ez eman, hori da aldea, besterik gabe. Guk eudelen esku ez ustearena, iruditzen zaigulako guk erabaki ezakegula, eta nik ez dut esaten hau aurrerantzean ere eman behar da nik, baina kontuan hartuta ematen dian bi zirkustantzia horiek nik uste justifikatuta dagoela aurten Tolosan horrela erabakitzea. Eta, nire argumentazio hor bukatuko zen, baina, ez da lehenengo aldia, Jose Mari, udalbatzan erabiltzen dezun, ez dakit, nahi iruditzen zai demagogia hitza deskalifikazioan sartzearena da, eta nik uste errespetua zor diegula besten ideiei eta besten argumentazioei, eta nik uste argudioekin eztabaidatu behar ditugula ditugun desadostasuna, baina deskalifikazioan erori gabe. Eta, nahi zuk epaitzea gure proposamena demagogiko bezala, iruditzen zait, sartu gaitezkela dinamika txar batean. Nik ez dut behin ere epaituko zuen jarrera politikoa. Ados egongo naiz edo kontra, baina ez ditut horrelako gauzak esango. Nik lehen ere aipatu dut, krisiak eragingo duela eremu publikoan da eremu pribatuan, baina pribatuan oso nabarmena da, dauden erte kopurua,
aktibidadea berriz martxan jartzeko dauden eragozpen guztiak eta 2 hilabetetan panorama nola aldatu dan, ez? Eta ulertzen dut horrek behartzen gaitula, erabaki batzuk ere hartzea, hemen aurkezten diren modu hoietan, ez? Hala eta guztiz ere, eta ikusita dagoeneko dantza hasita dagola, eta leheno aipatu dituzue ordainsariak, ez? Egokitu zienak eudelea. Baina hortara iristeko, urte asko pasa ziren, ez? Eta gauza guztiak gero bere ondorio luzea izaten dute, ez? Guk planteatu genuena, eta nik bat egiten detera bat, Josemarik aipatu ditun hitzekin, ez? Herri ezberdinetan erabaki ezberdinak hartzen ari direla, eta garbi ikusita dagona da, udal ordezkari guztiak, kolore batekoak izan edo beste batekoak izan, nolabaiteko ahalegin bat ikusarazi nahi diotela herritarrei, ez? Batzuek bere soldataren hainbesteko bat ematen ari dira, koronavirusak eragindako kaltei aurre egiteko, beste batzuk talde bezala jasotzen dutena ematea erabaki dute. Gero dietan kopurua ere hor dago, batzuk igoera aplikatu dute beste batzuk ez, ez? Eta nik horre egiten duten hausnarketa da zen mezu helarazten ari garan herritarrei, ez? Zen mezu helarazten ari geran. Nik uste dut, eztabaida guztio horiek eta gero areta gehiago alderdikoikeriaz egiten baldin badira, kalta egiten diotela, bai ordezkariei eta baita erakundeei bere osotasunean, ez? Orain egingo deguna keinu bat izango da, eta uste dut baita ere, eta aipatu dezute, keinuak importanteak direla, ez? Eta batzutan egin behar direla, ez? Baina gu pentsatzen genuen agian, posible haute zela, neurri eraginkorrago bat hartzea. Eta neurri eraginkorragoa alderdi guztien adostasunarekin. Eta hortarako badaukagu erakunde bat, eta da EUDEL, non alderdi guztiak ordezkatuta dauden, non irizpide bat markatzen danen, beti ere errespetua emanez udal bakoitzaren autonomiari, hori ez nuke inoz zalantzan jarriko, baina egon zitekeen irizpide konkretu bat, danak gutxi gora bera neurri berdintsuak hartzeko, ez? Eta nik uste dut herritarrak orduan beste mezu bat askoz ere positiboagoa jasoko lukela, ez? Eta azkenen egia da gaur keinu bat egingo dugu, baina ez da neurri eraginkor bat izango. Eta hori, eta ez da handu zuen posizioai ezer arpegiratzeko, baina hori egia da herritarrak ulertu dezakela demagogia bat bezala eta populismo bat bezala. Eta horrek, niri behintzat, benetan asko kezkatzen dau. Nik uste dut, eta azken urteotan, areta gehiago, ez, politikak orokorrean hartu dituen moduengatik batzutan, eta gertatutako hainbat kasuengatik ere, ez dela erreza izaten funtzio publikoan egiten dan lana barrioan jartzea. Eta arduradun politikoa izatea gaur egun ez da erreza. Ardura horiek eukitzea ez da erreza. Fiskalizazioa handia izaten dugu gure gainean. Eta konsiderazioa batzutan txikia, ez da? Baina nik uste dut gogorarazi behar dela, erakundeetatik, udal erakundeetatik, aldundietatik eta jaurlaritzatik baita ere, zuzentzen diren zerbitzuak, oso oinarrizko zerbitzuak direla herritarrentzat, garrantzitsuak eta beharrezkoak direla. Eta horrek bere konsiderazioa ere izan behar dutela. Guri gehien kezkatzen ziguna da zen mezu helarazten ari garen herritarrari. Eta horregatik pentsatzen gendun, agian egokiagoa izan da, ulertuta baita ere EH Bildutik egiten den proposamena, proposamen hori 3 alderdien sinadurarekin horrek izango zuelako balioa gure ustetan, gaia eudelen mahai gainean jartzea eta gauzak egokiago egitea. Ez da posible izan, baina guk bere horretan mantendu dugu, adostu nahi genuen zuzenketa hori, ahalegin hori egingo dugu, igoera ez dugu noski aplikatuko, eta eudelentik, hemen behintzat ez dugu adostasun hori lortu, ez dakit eudelen lortuko dan, baina lortuko balitz, ondo, eta bestela, ez dugu igoera hori
aurtengo urtean aplikatuko udal ordezkariei. Orduan, lehenengo emendakina bozkatuko dugu, EH Bilduk aurkeztutakoa eta gero bigarrena. Vale, ados. Bueno, orduan, hori, EH Bilduk aurkeztutako emendakina. Olatzpeon? Ez. Begoña Tolosa? Ez. Nerea Letamendia? Ez. Patxi Amantegi? Ez. Joseba Koldo Ormazabal? Ez. Egoitz Sorozabal? Ez. Xabier Balerdi? Xabier? Bai, beripa. Ez. Izarne Iglesias? Ez. Andu Martínez de Rituerto? Bai. Aitana Amondarain? Bai. Aitzol García? Bai. Olatz Artola? Bai. Ander Figuerido? Bai. Garbine Marzol? Bai. Xavier Martínez? Bai. Eta Jose Mari Villanueva? Ez. Bueno, orduan, EH Bilduk aurkeztutako emendakina edo zuzenketa ez da onartu. Orain, orain EAJak eta PSEek aurkeztutako emendakina bozkatuko zenukete. Olatzpeon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Patxi Amantegi? Bai. Joseba Koldo Ormazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xabier Balerdi? Bai. Vale. Izarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Abstentzioa. Aitana Amondarain? Abstentzioa. Aitzol García? Abstentzioa. Olatz Artola? Abstentzioa. Ander Figuerido? Abstentzioa. Garbine Marzol? Abstentzioa. Xavier Martínez? Abstentzioa. Jose Mari Villanueva? Bai. Orduan, emendakina edo zuzenketa onartu da, eta beraz, orain bozkatuko zenukete irizpena, diktamena, baino zuzenduta, enmendatuta, oraintxe onartu den zuzenketarekin. Olatzpeon? Bai. Begoña Tolosa? Bai. Nerea Letamendia? Bai. Patxi Amantegi? Bai. Joseba Koldo Ormazabal? Bai. Egoitz Sorozabal? Bai. Xavier Balerdi? Bai. Izarne Iglesias? Bai. Andu Martínez de Rituerto? Bai. Aitana Amondarain? Bai. Aitzol García? Bai. Olatz Artola? Bai. Ander Figuerido? Bai. Garbine Marzol? Bai. Xavier Martínez? Bai. Jose Mari Villanueva? Bai. Orduan, irizpena zuzenduta aho batez onartu da. Bederatzigarren puntua da alkatetzaren dekretuaren berri ematea. Tolosako udalaren alokairu publikoko etxebizitza parkean bizi diren eta COVID-19 pandemiaren ondoren zaurgarritasun egoeran dauden maizterrei aldi baterako alokairua eta komunitate gastuak ordaintzetik salbuestea xedea duten oinarriak aldatzea. Bai, hau berri ematea bakarrik da, lehen ere gai honen inguruan hitz egin genuen, ez dakit aipamenen bat, galderan bat edo badezuten. Urrungo puntura pasatu ginen. 10. puntua, kreditu aldaketen berri ematea. Eta hortxe dezue, bat 2020 kreditu aldaketa, kreditu txertaketa modalidadean, 2020 kreditu aldaketa, kreditu transferentzia modalitatean, 3 2020 kreditu aldaketa, espedientea, kreditu txertaketa modalidadean, eta 4 kreditu aldaketa espedientea, kreditu gehigarrien modalitatean. Hoien berri ematea. Bai, Begoña. Bai.
Bueno, hemen dira 4 kreditu aldaketa, igual egingo duguna izango da lehenengoa eta hirugarrenak batea bia txertaketarenak. Hemen egiten dena da aurrekontuaren likidazioarekin edo urtea itxi edo ekitaldi ixten danen, egiten direna da kreditu gerakinak aztertu eta kreditu horietatik begiratzen dira zeintzu dira txertagarriak izateko foru arauak exigitzen dituzten baldintzak betetzen. Txertatzeko eskatu behar dena dira 4 baldintza betetzea, bada adibidez kapitalera egiten kredituak dira guretzat inbertsioak, beste gauza bat txertatzeko izateko da finantzaketa lotua duten kredituak, beste alde batetik edukiko genituzkeen obligazioa onartu gabe daukatenak oraingoz, eta baita ere izaten da beste baldintza bat txertatzeko modukoa izateko da azkeneko ekitaldeko azkeneko 3 hilabetetan onartutako transferentziak eta kreditu gehigarriak izateko. Hemen egin zan bi zatitan, bada 156.000 eurokoa eta hirugarren kreditu txertaketa zala 2.220.000 eurokoa. Hemen gehien bat dira onartutako obligazioak, oraindik obligazioak onartu gabe daudela, hoi gehienak, eta azkeneko edo hirugarren kreditu aldaketan, hemen horrez aparte baita ere aipatu egiten dira beste kreditu batzuk txertatu indienak, diela eraikita kapitalarekin lotuta daudena, dari iazko inbertsioak baita ere aurten gauzatuko dienak, haien artean adibidez azaltzen da usturpeko teilatua, frontoiaren usturpeko teilatua berrikuntza egiteko 170.000 eurokoa, ferialeko obra edo plaka fotovoltaikoak baita ere horre egiteko 120.000 euro, baita ere erabilera orokorretarako partidatan azaltzen da 394.000 euro, baina hor kontutan hartu behar duguna da, sartzen da alde batetik Euskal Herri plazako obra gehi paperkaleko obra, asfaltatzeko obrak aurten bukatzen dienak edo bukatzeko atarian daudenak, azterketak eta proiektu batzu, baita ere Zumardi txikiko proiektua, urbanizazio parketa lorategiak 1.000 euro, eta azkenean pixka dena batu eta azaltzen zaiguna diela 3.346.000 eurokoak, oidea txertatu deguna. Bigarren kreditu aldaketa dela kreditu transferentzi modalitatekoa, egin zan merkataritza eta azokako departamentoetatik, pasazan partida batetik zala bigarren partidatik, 4. partidara. Horre leheno baita ere alkateak aipatu izan duan bezala gastu batzuk erorintzian hainbat azoka bereziak egin ibarretzielako eta diru hori bideratu zen merkataritzako bonotarako. 80.000 bonotarako eta gero baita ere beste zatia erabilizan kudeaketako gastuak aurre egiteko eta baita ere komunikazioko kanpainari aurre egiteko. Hor transferentzia da 80.200 eurokoa eta azkena izango zen 4. kreditu aldaketa, baita ere da kreditu gehigarri bat, finanziatzeko gerakinak erabiltzen dira, baina kasu honetan premiazko gastuak zeanez, egin deguna da erabili alkatearen 5% eskumena, berez onartu egiten da dekretuz, eta hor kopurua igotzen da 835.000 eurotara, eta hor sartu deguna izan dira adibidez 2019 gizarte zerbitzuko diru laguntza batzuk ekitaldi etxezanen oraindik ebazpena egin etzeon aurten momentu honetan ebazpena eginda dago eta 52.000 euro horiek jarri dugu 4. kreditu honetan. Zezen plazako obra bukatuta dago eta azkeneko zertifikazioak edo fakturak nolabait iristeko egingo dira, pixkat ikusita egoera nola da, interesatzen zitzaiguna zen lehenbailen ordenketa horiei aurre egitea, eta berez, dirua jarrita dagoeneko partidan hori aurre egiteko, beste alde batetik geneukan zen Gernikako arbolaren obra hasteko 500.000 euro behartzean, adibidez, lehenoa garbinak aipatutako euskarazko diru laguntza Kontseiluan era 1.250 euro horiek baita ere aurre edo zuriketa aldekoa baldin bada dirua jarrita egongo zan dagoenez lehenbailen ordainketa egiteko partidan, eta gero beste gauza txiki badala usturpeko obra aurrea eramateko zuzendaritzako obrarako 6.500 euro jarrita. Hoi dena, gastu hau dira premiazko gastuak, eta dekretuen bidez partidan sinatuta gero partidan dago jarrita. Eta dena osorik leheno komentatu dugun bezala 835.000 euro gutxi gora bera, bilduta. Hauek berri ematea da eta ez da bozkatu behar. Mila esker Begoña. Aipamenik, Josemari,
Handu? Ez, bueno, lehen Aitanak pixka eta adierazi du gure jarrera zein dan. Horrengo puntua, orduan, 11. Puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea, eta hortxe daude sartuta 2020ko otsailaren 3-tik apirilaren 30-era, eta zenbakiak dira 223. Dekretutikan 623. Dekretura. Hor barruan, bueno, aparte bidalitzaizue, baina hor barruan dago baita ere 2019ko aurrekontuko likidazioa onartu zuen dekretua. Bai, bueno, honen inguruan, Josimari, Ez. berri ematea da, baina... Berri ematea da, ba. Ez. Baina esplikatzen du pixkat edo... Nahi zutena, zuk esan. Bai, 2 minututan gutxienez aipatzeko urtero egiten dugu. Hemen guk behintzat beti komentatu izan duguna da, aurrekontua edozein urtetan aprobatzen danen, da gauza edo, ezkenean, importanteena gure udaletxean, baina baita ere, pentsatzen duguna da, aurrekontua bezain importante izaten da gero likidazio egiten danen, likidazioaren berri ematea. Gehien bat, likidazio egiten deunen argi geratzen dalako zenbateraino gauzatu diren gastuen aurrekontua eta zenbateraino burutu dien onartutako obligazioak, eta beste alde batetik baita ere esaten degulako zenbateraino gauzatu eta burutu dien sarrerak eta eskubide edo onartutako eskubideak. Kasu honetan, normalen beti banatu iten deguna izaten da, kontuazioetatik ematen zaigun txostena, baina horten ere banatu izan deguna dira likidazioarekin txostenaren batera banatu deguna da gastuaren eta sarreraren jaia partidaka edo xehetasun handiarekin eman diren aldaketak urtean zehar, pentsatzen degulako areta informazio gehiago eskuan eduki, areta hobeto ulertzen deu urtean zehar gertatutakoa. Baita ere, aipatu behar deguna beti da, likidazioetan azaltzen diren datuak dira, abenduan 30 arte dauzkagunak, zeren ordu hortan itxi egiten da ekitaldea, eta orduan luzatu zaigun informazio guztia dira, datuak ordura arte gure eskuan ditugunak. Aipatu berbalima da, ekitaldi ekonomikoa ziginela 27, gutxi gora bera borobilduta 27.000 milioi eurokin, eta ekitaldia bukatu intzan, borobilduta baita ere gutxi gora bera 34 milioi inguruko kopuru batekin. Pixkat aztertzen bali madegu, leheno komentatu izan deguna, daukagula jakitea zenbateraino gauzatu dien aurrekontuak eta zenbateraino burutu obligazioak, esan gutxi gora bera, portzentaiak edunekoak direla beste urteetan egin izan dienak, gauzapen maila 175koa izan da, eta burutuko obligazioak 188koak, eta hemen aurre intzaizkie baita ere inbertsio potentei egin dana da zezenplazako armaiaren berrikuntza, Samaniego eskolako teilatua, Alondegian jarri zan estalki berria, Bedaion adibidez frontoikaliko berrurbanizatu intzan osorik, eta gero baita ere udaletxe moarne intzitzaion aurre udateko obrari, eta gero beste hainbat obra txiki. Hoi kontutan hartuta, behar balima dira gastuak. Aurre egiten baiogu pixkat edo aztertu egiten balima dira sarrerak nola gauzatu izan dian eta zenbat izan da edo noraino burutu izan diren eskubide onartuak, hor kopuruak handiagoa dira eta iristen dira 181 batea. Berez, datuko oso altua dira, eta nik uste zoriondu inbar garela, zen Tolosako herritarrak oso zintzo dira arlo hortan. Aipatu baita ere, etxitako ekitaldietan ordaindu gabeko salduak denei aurre itzaie, dena dago ordainduta beste urtekoa, eta datu guzti hauek gutxi gora bere edukita, kontu hartzaretatik bidaltze zaigun txostenetan, azaltze zaiguna da pixkat aurrekontuaren emaitza. Eta aurrekontu horren emaitzan ikusten duguna edo konparatu egiten dira izaera berdineko bai gastuak eta bai sarrerak. Kasu honetan urteko ekitaldia baita ere emaitza positiboa eman du, ematen du 1.122.000 eurokoa, konkretuki, eta hemen nolabait zifra honekin adierazten duguna da ze puntutaraino gure sarrerak finanziatzen dute gure gastuak.
Bukatzeko baita ere azaltzen da beti likidazioan beste zifra bat oso aipagarria izaten dana, eta da diruzaintzako gerakinak. Diruzaintzako gerakinak kalkuloa ateatzeko egiten duguna da kontutan hartu funts likidoa, baita ere kobratzeko ditugun eskubideak eta baita ere ditugun obligazioak ordaintzeko, eta horrez aparte baita ere kontutan hartzen da ze saldoa da nolabai kobrantzaren aldetik zalantza bezala jartzen dienak. Eta kopuru hori ateata gastu orokorretarako atako zitzaigun zifra da 13 milioi borobilduta baita ere euro. Gero, dago baita ere beste datu bat gehiago behar baldin bada igual politikoki igual halako garrantzia ematen ez dioguna, baino kontu hartzailetatik oso datu potenteak eta importante dienak, eta da aurrekontuaren egonkortasuna aztertzeko honen bete egiten dugu udaletxiko egonkortasuna, baita ere zor biziaren ehunekoa bete egiten dugu, eta gastua arauaren erregela ez dugu betetzen, baino kasu honetan da gerakinak erabiltzen ditugulako. Berez, ez genuke plan finanziazio horik egin behar, bakarrik egin marko genukeena izango zen komunikazio bat aurkeztu plenoan. Eta hori ingo genukena da likidazio osoa bai entitateekin edo konsolidatua edukiko genukenean, orduan Paulinok edo kontu hartzailea egingo zuen olako komunikazioa. Berez, urtea gutxi gora bera bestetan bezala, kontutan hartuta aurreko urtea udal hauteskundeak eman ziela, urtea txukunatea da, eta posik sentitu garela, Tolosa guztiak. Mila esker, Begoña. 12. puntuarekin hasiko gea. 12. puntua da, aurkeztutako 2 mozio, udal finantzaziorako foru funtsari buruzkoak. Hor daude, 2 mozio, bata EAJ-PNV eta PSE-PSOEk, PSE eske gaizki dago hau, barkatu, baino eske zikla gaizki daude. Gaizki daude deialdian. EAJ-PNV eta PSE talde politikoen mozioa, eta gero beste mozio bat dago EH Bilduk taldeak aurkeztutako mozioa. Berdin egingo dugu, irakurriko ditugu 2 mozioak eta gero ronda irikiko dugu. Handu, irakurriko duzu zuena? Udal finantzaketarako foru funtsaren inguruko mozio proposamena. Maiatzaren 14an, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen Aldundiak udalei egiten dien diru banaketan 20% murrizketa aplikatzeko diputatu kontseiluaren alde bakarreko erabakia. Horrelako erabakiei buruz hitz egiteko toki beharko zukeen Gipuzkoako finantzen kontseilua hurrengo egunean bildu zen eta dagoeneko hartuta zegoen erabakiaren berri emateko izan zen. Udalak herritarren beharretatik gertuen dauden erakundeak izateaz gain, lehen mailako erakundeak dira. Udalegeak aitortzen duen bezala. Zentzu honetan euskal erakundeen arteko diru banaketan aldaketarik egon behar bada erakunde guztien artean eztabaidatu eta adostu izan behar luke. Aldeek informazioa modu gardenean partekatu ondoren eta inola ere ez alde bakartasunez. Zerbitzu publikoa garatzeko ezinbestekoa den finantziazioaz ari gara hizketan. Udalen eguneroko kudeaketan eta herritarren bizitzan eragin zuzena duten erabaki politikoez. Horregatik, honako eskariak egiten dizkio Tolosako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari. Udal finantzaketarako foru funtsari buruzko elkarrizketaren aldeko apostu irmoa egitea. Berraztertu ezala alde bakarrez hartutako erabakia eta udalekin elkarlanen adostasun bat bilatu ezala udalen egonkortasun finantziarioa ere helburu izango duena. 3. Elkarlana inoiz baino beharrezkoagoa dela sinetsita gaudenez, udalekin kogobernantzarako foro bihur dezala Gipuzkoako finantzen kontseilua. Bertan informazioa partekatu dadila, proposamenak aztertu eta adostasunak lortu daitezen ondoren Gipuzkoako udalen finantzaketari buruzko foru arauan beharrezko isla izan dezaten. Tolosako udalak erabaki honen berri emango dio Gipuzkoako Aldundiko diputatu nagusiari, Ogasun diputatuari, Gipuzkoako Batzar Nagusietako alderdi guztiei eta Eudeleko, Gipuzkoako eta EAeko zuzendaritzei. Errandu. Jose Mari, irakurriko duzu bestea?
joan den maiatzaren 14an Eudeleko batzordeko exekutiboak proposamen bat egin zuen Foru Aldundiak eta lurraldek historiko bakoitzeko udalek osatutako elkarrizketa gunek edo erakunde arteko mahai bat sortzeko eta artikulatzeko. COVID-19 pandemiaren ondorioz bizi dugun salbuespenezko egoerak Euskal Ogasunean diru-sarrera fiskalei zuzenean eragiten ari zaie Euskadiko enpresetako eta familietako ekonomian duten eraginagatik. Alarmak egoeran hartutako erabakiak eragin zuzenak izan dute erakundeetako diru-sarrera fiskaletan, baina udaletxetan ere. Izan ere, zergak ituduetan duten baterietan ez ezik, haien ordenantza fiskaleko diru-sarreretan ere murrizketak izango dituzten osasun krisiak, krisi ekonomikoak eragin baitu. Joan den 2008ko maiatzen 12an Gipuzkoako Foru Aldundiko Diputatuen Kontseiluak 3/2020 Foru Dekretuen arauak onartu zuen. Horren bidez, aldatuk egin dira udalak finantzatzeko foru funtsak 2008an konturak egindako entregak eta aurrekontuk eta zergak arloko hainbat neurrik ezarri dira. Tokik erakundek erabaki modu handiagoak izan dezaten kreditu gehigarriak onartzean. Bai eta COVID-19ak eragindako egoerarik aurrek egiteko tasen hobariak egin ahal izateko ere. Maiatzaren 15an Gipuzkoako Finantza Lurralde Kontseiluak 3/2020ko Foru Dekretu arauak aztertu zuen. Bai eta horrek udal finantzetan dituen ondorioak ere Gipuzkoako udalen udal finantzeketarako funtsaren bidez. Gaur egun, inoiz baino gehiago, erakunden arteko elkarrizketa beharrezkoa da, pandemiak honi modu koordinatuk eta eraginkorren erantzuteko. Horregatik, Eudeleko batzordek eragileen jorratutako bai gaineratu da eta erabakik hauek hartzea proposatu da. Eskatzea Gipuzkoan elkarrizketarako mailak instituzional bat sor dadila, Foru Aldundiaren eta Eudeleko Gipuzkoako lurralde batzordearen artean. Lurraldek eremuk instituzionaletatik krisiarik erantzuten dioten ekimenetan koordinazio bultzatzeko lankidetzak eraginkorra garatuz eta herriarentzat erakunden arteko gobernantzak hobea lortzeko. 3/2020 Foru Dekretuen araua finantzen lurralde kontseiluak aipatzen du arazoko kuota jorratuketa aztertzeko. Hala ere, Euskal Erakunden arteko finantzak harremanak arautzen dituzten oinarriak ikusirik eta kontutan hartuta krisialdiaren intentsitateak eta arrisku partekatuaren printzipioa, inoiz baino gehiago beharrezkoa da egoerak ekonomikoari diru bilketaren aurreikuspenei eta udalen egoerari buruzko informazio partekatzea. Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dugu finantzen lurralde kontseilua 3 hilean behin deitzeko. Jose Mari, ronda irikitzen dugu eta zuzego askriztea. Bueno, espero guztian darman gauza berdinetaz zitzeiten ez, COVID-en ondorioak. Nik uste lehenko urteko hauteskundetan duelako urteko ez. Hauteskundetan inorketzen aurkeztu koronavirus honek ekarrituen kalte guztikorik aurrek egiteko. Manualak ez zuen prestatuta eta politiko guztien egoera berdinen aurrean tokatu zaigu erabakiak hartzea. Erakunde guztik une askotan improvisatzeko beharrean aritu dira, zeren ezinbestekoak izan da logikoki ahalik eta azkarren erabakiak hartzea. Eta nik uste munduko osoko gobernu guztien oposizio politikoek, bere gobernuari leporatu diotela improvisazioan erortzen ari zaretela. Bueno, holako kasuan gaude hemen segurunik, ez? Foru Aldundia Fofiren kasuan duen jokabideak, ez dakit, udal hauteskundetan duen garrantzia dela eta hobiak izan beharko zatekien. Hala ere, eta hau dela eta hemendik aurrera udal finantzatzeko foru sistematikan eta ala metodologian ezinbesteko diak aldaketak. Eta aldaketak horien martxan jarri behar dira. Alderdi sozialistok, Gipuzkoako erakundeko batzorde betearazleen planteatu dute beharrezkoa dela informazio partekatzea gauden egoera ekonomiko eta sanitario eta sozialak aurrek egiteko. Eta erakunden artean koordinatuta egoteak ezinbestekoa da, Aldundiaren eta udalen arteko lankidetza eraginkorraren bidez.
Ildo honetatik, erabakiak hartu baino lehen foruko ogasunen eta udalen ogasun diru bilketaren aurreikuspenak ezagutu behar dira, bai eta udalaren egoera ere. Hau dela eta, Gipuzkoako Finantzen Lurralde Kontseiluan, Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkariak eta Gipuzkoako udaletako ordezkariak bertan daudela. Eta hirukilean behin bilduko dadiak eskatzen da gure guztia. Horrelak erabakik egokiak hartu izango dituzte, eta Foru Aldundiaren eta udalen egoerak ekonomikoak erabat izaututa, erabaki horiek hobeak izango dira. Eta da gure guztia, arrazoia. Mila esker, Jose Mari. Andu? Anderrek hartuko ditza. Bai. Gipuzkoako Foru Aldundiak zu esan bezala udalak finantzatzeko foru funtsa alde bakartasunez murriztea erabaki zuen Diputatuen Kontseiluan maiatzaren 12an, eta Gipuzkoako aldizkari ofiziala maiatzaren 14an publikatu zuen. Hurrengo egunean, maiatzaren 15ean, Gipuzkoako Finantza Kontseiluaren bilera egin zen. Non aldundiak eta udalek parte hartzen duten. Zuek aipatzen duzue mozioan, 3/2020 foru dekretu araua aztertu zela Kontseilu horretan. Baina benetan eman zena berri mate bat, besterik etzen izan, ez? Erabakia lehendik hartuta zegoelako. Egokiena gure ustez, bilera horretan bertan gaia jorratu eta adostasun batera iristea zen. Zuek aipatzen ez duten bezala, gaur egun, inoiz baino gehiago, erakunden arteko elkarrizketa beharrezkoa da. Baina guztien artean irtenbideak lortzeko, ez? Ez erabakiak alde bakartasunez hartu eta kaltetuei berri emateko kasu honetan gertatu den bezala. Nik hemen ez dut ikusten Eusko Alderdi Jeltzalearen kogobernantza eta auzolana. Horrexegatik, Gipuzkoako 75 alkatek, Euskal Herria Bildukoak, PSEkoak eta independenteak desadostasuna adierazi zioten neurri honen aurrean aldundiari. Alternatibak egon badaudelako. Egoera gogorra bizitzea sortatzen ari zaigu. Osasun arloagatik bat, baina plano sozioekonomikoan ere. Eta honek argi daukagu erabaki zailak hartzea behartzen gehituela. Baina horregatik uste dugu hain justu, horrelako erabaki lazgarriak guztion artean hartu behar ditugula. Eta guztion artean diot benetan, ez suspertze plan baten izenburu bat bezala. Udalak izan dira pandemiaren aurrean lehen lerroan izan direnak, ez? Gastuak hartu dituzte bere gain, egoeraren premiagatik eskumenak norenak diren begiratu gabe askotan, egin beharreko gastuak eginez, eta orain aldundiak babes gabe utzi ditu. Bigarren mailako instituzioak bezala tratatu ditu izan ere. Udalek, zuk esan dezuen bezala, euren tasa eta zerga bilketa nahiko murriztea izango dute, eta gainera foru funtsa murriztuko egingo zaie. Kontutan izan behar da, herri askorentzat finanziazio iturri nagusiena dela, ez? Adibidez, Larraulen aurrekontuaren 70% suposatzen du, Orexan aurrekontuaren 80% eta Tolosan etorrita aurrekontuaren 52% inguru. Ez, 3 milioi euro gutxiago jasoko ditu Tolosako udalak. Olatzuk maiatzaren 14an, Atarieko elkarrizketan zenion bezala, udalak dira herritarrekin harreman zuzena duten erakundeak. Eta horrexegatik, udalak herritarengan pentsatu behar du. Herritarrak erdigunean jarriz benetan. Eta ezin duzuna da olatz, alderdiaren irizpideak itxuan jarraitu, eta aurretik jarri, eta Tolosarroan pentsatu gabe, ez? Herritarrentzako politiketan eragin kaltegarria izango duen erabaki baten aurrean, ezin gara horren lausoak izan. Horren aurrean, 56 alkatek bestelako proposamen aurkeztu zuten. 2020ko ekarpena berdin mantendu eta hor geratzen den desfasea edo deritzena 3 urteetan zehar bueltatzea, ez? 2008ko krisiaren ondorioz egintzen bezalaxe. Gipuzkoako Foru Aldundiak aldiz ezezko borobila eman zuen eta argudiatuz aldundiaren aurrekontuak bete egin behar zirela eta ezin zela murrizketarik egin aldundiko aurrekontuetan, udalekoetan bai. Udalen legeak arautzen duen bezala, Euskal Erakundeen arteko finantza harremanak arautzen dituzten oinarriak ikusirik, eta kontutan hartu eta krisiaren intentsitatea eta arrisku partekatuaren printzipioa zuen mozioan aipatzen duzuten bezala, ezin da karga guztia udalengan bakarrik jarri. Herritarrengatik gertuen dauden instituzioak hain zuzen ere. Eta batez ere, berriro diot, horrelako erabakiak alde guztien artean hartu behar dira. Eta kasu honetan,
egokiena Gipuzkoako Finantza Kontseiluan elkarlanean erabakitzea litzateke. Gaur jakin dugu Markel Olano aldun nagusiak adierazi duela intentzioa udalekin foro irankor bat osatzeko. Ongi etorri izango da, baina berriro diot, gure ustez, berandu dator. Mila esker, Ander. Bueno, gaurko osoko bilkuran aipatu da lehenago ere, koronavirusak eragin zuzena izan duela guztiongan, baina baita ere erakunde publikoetan, ez? Udalak bere aurreikuspenak egin behar izan ditu, egoera berrira egokitzeko, eta horrek eskatzen duen ahalegin guztiarekin, ez? Baina udalak ez gara ariketa hori egiten jarri ala beharrez, ez? Foru aldundiak, udal guztiak, norbere esparruan gure lanketa egin genezan, martxoaren 20an, eta zuek zuen mozioan maiatzaren 14a aipatzen dezute, ez? Dagoeneko ja martxoaren 20an idatzi bat helarazi zuen udaletxe guztietara, ez? Eta martxoaren 31an gonbidapen bat jaso genuen bilera batean parte hartzeko. Bilera hori apirilaren 2an egin zen. Eta han bertan, Gipuzkoako foru ogasuneko diputatuak berak, egoera den berri eman zigun udal guztiei, ez? Guztira, eskualdeko ezberdinetako 82 udalerrik parte hartu genuen bertan. Orduan, eskatu zigun ogasuneko foru diputatuak aurrekontuak egokitzeko ariketa egin genezan. Eskatu zuen zuhurtzia eta eskatu zuen pazientzia. Eta jakinarazi zuen udaletxe guztietara zein zen egoera, ez? Baina, Ander, pedagogia pixka bat. Euskadin, erakundeen finantzaketa partekatua da, hemen ez dago murrizketarik. Zuek aipatzen dezuten bezala, eta hori, ez dakit jakinarazi nahi dezute edo azalerazi eta ez da egia, ez dago murrizketarik. Euskadin, erakundeen finantzaketa partekatua da, onerako eta txarrerako. Jasotzen denaren zati bat, 170 jaularitzarako da, 117 diputazioentzako eta 110 udalentzako. Aurrikuspena baino gehiago biltzen baldin bada, automatikoki danak bere proportzioan gehiago jasotzen dute. Eta gutxiago biltzen bada, gutxiago banatzen da. Adibide batez, aurreko urtean bildu zen aurrikusita zegoen baino gehiago. Eta aurtengo lehenengo hiruhilekoan udal guztiak jaso dugu aurrikusitako horren eta jaso danaren arteko diferentzi gehigarri hori. Baina partekatua da, honek alde bakartasunez erakundeek ez dute erabakitzen murriztea, kentzea edo jartzea. Bildu diputazioan gobernuan zegoenean baita ere, 2011 urtean, ogasunak Gipuzkoan bildutako diru kopurua aurreikusitakoa, baina baxuagoa izan zen, danak dakigun arrazoiengatik, eta udalek denetara 84 milioi itzuli behar izan zuten. Hori ez zuen bilduak bere horretan horrela erabaki. Hori finantza sistema partekatu horren ondorioa da. Gainera, kontutan eduki behar da, 2012 urtean udalen egoera finantziarioa oso larria zela. Eta udal askok bilduko diputazioaren tutelapean plan ekonomikoak egin behar izan zituztela. Eta egoera horri ere aurre egin behar izan ziotela euskal erakunde guztiek. Beraz ez da murrizketarik, baizik eta da egoerari aurre egitea. Modu guztietara, eta egia da, gure ustetan baita ere, mahai instituzional bat sortzea beharrezkoa dela. Eta zuk ondo adierazi duzun bezala, badirudi gaur ja adierazi dutela mahaia ez dakit osatuta edo osatzear dagoen. Eta baita ere gure emozioan eskatzen dugu Finantza Lurralde Kontseilua 3 hilean behin ere deitzea. Orduan ez dakit, bozketara pasako geha? Uste baiazu, erantzuten mesedez. Esan dezu, bai martxoaren 20an idatzia jaso zuten dutela, martxoaren 31an bilera bat, eta bilera bateko deialdia, eta apirilean bi, baina zuk esan bezala egoreren berri eman zen. Eta aurrekontuak egokitzeko esfortzua eskatu zitzaion udalei. Baina guk eskatzen genuena zen, beraien artean edo adostea, bai Aldundia eta bai udalen artean. Zuk aipatu duzu 2011an bai Euskal Herria bildu zegoenean, Martin Garitano aldun nagusia zenean, holako
ajuste bat egin zela, baina kasu horretan, ajuste egin aurretikan, aldun nagusia udaletxeko ordezkariekin, udaletxe guztietako ordezkariekin bildu zen erabaki hori hartu aurretik. Eta hori da guk kasu honetan eskatzen duguna, ez? Erabakia hartu behar dela, ziurrenik bai, egoera oso zaila da ekonomikoa toki guztietan. Eta ziurrenik hartu beharreko erabakia da. Guk eskatzen genuena da, erabaki hori hartu aurretikan biltzea udalekin eta erabakia guztion artean. Elkarlanean, gobernantzan eta auzolanean hartzea. Besterik gabe. Ander, eta nik erantzun dizutena da, Markel Olanoren gidaritzapean, Gipuzkoako Foru Aldundiak bildu zala lurraldeko udaletxe guztiekin eskualdeka jakinarazteko aurreikuspenak ez zirela beteko. Eta gu daukagun finantzaketa sistemaren bitartez adierazteko beherakada bazet horrela. Hori ez da alde bakartasunez hartutako erabaki bat, ez dala murrizketa bat, baizik eta dala egoeraren berri ematea. Lehenago ere, udaletxe guztiekin. Bueno, bozketara pasako behar. Egoera horri aurre egiteko moduak eta moduak daude. Bai, eta nik esaten dizutena da, moduak egokiak zirela, hala ere, mai instituzionala osatzerekin ados gaudela, eta dagoeneko gainea hori martxan dagoela. Bai, baina horretarako bai badago finantza kontseilu bat. Horregatik esaten dugu, mai bat ja eratuta bazegoela aurretikan eta erabilizitekela. Eta erabakia hartzea 3 egun aurretikan, ez zaigula bidezkoari. Bai, baina handeretzazu planteatu murrizketa bat bezala, ez dalako murrizketa bat, da egoera bat eta egoera horri aurre egitean, ez? Egoerak murrizketa behartzen du. Jakin baten oinarri hartuta. Baina finantziazio horren murrizketa behartzen du egoera honek. Nik ez dut Ez dala murrizketa bat, dala finantzaketa partekatu bat, rekaudatzen dana banatzen da. Ez du inorrez mozten. Eta koronavirusa ez da murrizketa bat. Ez da murrizketa bat gertatzen ari dana eremu pribatuan, ez da ere publikoan. Da egoera bat. Eta egoera honetan sufrituko dugu eta aurre egin beharko diogu. Bai, sektore publikoak eta baita pribatuak, baina baita ere publikoak ez gaudelako koronavirusaren egoeratik kanpo. Ez gerarako gizarte honetako egoeratikan kanpo bizi, baizik eta barnean. Hortan ados gaude. Hori argi dago, eta lehenko momentutik esan dut, egoera oso lazgarrian gaudela eta erabaki oso latzak hartu behar direla. Bakarrik eskatzen duguna da, guztion artean hartu beharreko erabakia direla, besterik gabe. Bueno, bozketara pasako gara orduan. Vale. Bueno, lehendabizi, por orden, lehendabizi, itxaron momentuak, A ver. Vale. A ver, denboran, lehendabizi aurkeztu den mozioa da EH Bildukoa. Aurkeztu zen egun berean, baino ordu bat atarditan, eta bigarrena EAJ eta PSek aurkeztutako mozioa 3:23. Beraz, procedentea da lehendabizi aurkeztu den mozioa bozkatzea. Bueno, a ver, momentu bat, zerrenda, hementxe. A ver, Olatzpeon, bozkatzea izate Bilduko mozioa, A ver, Olatzpeon, enduta dakazu, hor beste agotx bat entzuten da. Bai. Olatzpeon kontra. Vale. Begoña Tolosa? Kontra. Nerea Letamendia? Kontra. Patxi Amantegi? Kontra. A ver? Kontra. Hor zaude. Joseba Koldo Ormazabal? Kontra. Egoitz Sorozabal? Kontra. Xavier Balerdi? Aurka. Izarne Iglesias? Kontra. Andu Martínez de Rituerto? Alde. Aitana Mondarain? Alde. Aitzol García? Alde. Olatz Artola? Alde. Ander Figuerido? Alde. Garbine Marzol?
Alde. Xavier Martínez, Alde. Jose Mari Villanueva, Kontra. orduan mozioa ez da onartu. Segidan, bozkatuko ezue EAJ, PNV eta PSEek aurkeztutako mozioa. Olazpeon? Alde. Begoña Tolosa? Alde. Nerea Letamendia? Alde. Patxi Amantegi? Alde. Joseba Koldo Urmazabal? Alde. Egoitz Sorozabal? Alde. Xavier Balerdi? Ez dut entzuten. Xavier Balerdi? Ez dago konexioa galduko zuen. Alde izango da. Izango da, baina niri izango da ez dit balio. Xavier Balerdi? Ez bau bozka delegatzen hola uzten, bea? Eizu, barkatu Ezin du delegatu. Alde. Izarne Iglesias? Alde. Andu Martínez? De Ricardo? Aurka. Aitana Mundarain? Aurka. Aitzol García? Aurka. Olatz Artola? Aurka. Ander Figuerido? Aurka. Garbiñe Marzol? Aurka. Xavier Martínez Quinquilla? Aurka. Jose Mari Villanueva? Alde. Mozioa onartu da. Orduan, azkeneko puntua da zinegotzien galderak eta eskaerak, 13. puntua. Bai, ez dakit, Jose Mari, zu zerbait daukazu? Andu? Eukita ere uste da norduetan, ja, xilunitzak ere bai. Ez dakit, gari hortikan gabilen, ez dakit... Hori, txat bat bidali dit esan ez etzegoela galderari. Ez dago galdera erregurik, ez. Bueno, orduan amaitzeko eta hasierako hitzak eskerrak emateko erabili duten moduan, amaitzeko momentu hontan gustatuko litzaidake herritarrengana zuzentzea, oraingoan Tolosar guztiei eskerrak emateko. Eskerrak eman herri modura azaldu dugun elkartasunagatik, lehen bezala, beste krisi batzuetan bezala baita orain ere, Tolosarrak solidarioak garela eta une zailenetan indarrak batzeko eta elkar laguntzeko gaitasuna dugula erakutsi dugulako. Une zailak izan dira eta izango dira oraindik ere, baina orain arte bezala egingo diogu egoerari aurre elkarrekin eta elkar lagunduta, komunitatea sendotuta, bizitakoaz ikasiz, gauzak hobeto egiteko grinaz. Eskerrak eman bihotzez Tolosar bakoitzari, haur, gazte, heldu eta adinekoei. Itxialdi egoeran lanean aritu zareten profesional guztiei ere bai, eskerrik asko. Eta baita, orain ere, zuen jarduerak eta negozioak zabaltzeko izugarrizko ahaleginak egiten ari zareten hori. Bidean, senitartekoa galdu dituztenei besarkada bat. Osasun larrialdi egoera honen pasarterik ilunena bizitzea tokatu zaizuelako. Beraz, joan diren persona guztiak gogoan izanik, ez dezagula bizitakoa ahaztu, jarrai dezagula arduraz jokatzen, orain ere, garrantzitsua delako neurriak errespetatzea. Gugatik, guztiongatik eta gure herriagatik. Aurrera begiratu dezagun, itxaropenez, gogoz eta ilusioz, mila esker denoi. Eta honetan, amaiera emango diogu osoko bilkura berezi honi. Oso ondo. Oso ondo. Bueno, berdin. Ondo izan. Urruko arte. Kristirarik eskuminak eban. Zure partez.